Kaixo, Jinkok balio du orri batean zutabeka idazteko eta zutabeak binkulatzeko. Adibidez, programazio bat egiteko. Eta esango dizuegu nola. Lehenengo pausoa, sartu jinkoapp.comen eta erregistroa egin ondoren, aterako zaizue hau. Gehitu idatzi nahi duzuena. Eta honekin, lotuko dugu bigarren zutabean, helburuak eta ariketak. Ariketa gehiago gehitzeko lehenengo gaian, klikatu hemen azpian, eta idatzi. Gehiago? Idatzi gehiago. Honekin beti, gai honekin, lotuta geratuko dira, helburu hauek eta ariketa hauek. Beste gai bat aipatzeko, eta gai honekin lotuko ditugu gauza bera, helburu hauek eta eduki hauek. Ikusten duzu helburua? Beti lehenengo gaiarekin argiago ikusten dira gai honekin lotuta dauden helburuak edo ariketak zutabeka. Bigarren gaia, argiago ikusten ditugu helburuak eta edukiak. Zutabeka idazteko eta antolatzeko idatzi duguna modu erraz batean zutabeka. Bukatzeko, aldatu izenburua eta gorde duzu. Ikusten duzuenez, nahi baduzu elkarlana egiteko ere, tresna aproposa da, e-mailez gonbidatzeko beste lankide bati. Behin eginda, inprimatzeko edo exportatzeko, klikatu ezarpenetan, eta hemen daukazu aukera, Word bezalakoa exportatzeko. Hori bai, Worden, edukiak, ez dira idatzitakoa, ez da agertzen zutabeka, baina testu jarraia bezalakoa. Argiago ikusten da, hemen Jinkok zutabeka. Ikusten duzue, binkulatzen dira, gaiak multzoka. Eskerrik asko, agur!